Inigoan herri ekimena, Inigo Kabakaz Lizarantu gaztea, ertzaina jaurtutako pilota baten ondorioz, hil egin zenean sortu egin genuen. Heriotza horrek gizartean sortu zuen ezinegona bide ematen aldera. Herri ekimenak motivazioa, poliziaren jardueragaitik heriotza gehiagorik ez jasartzea izan da helburua hasieratik. Eta horrekin batera, Inigoren erailketa zigor gabe ez gera dezan. Bere memoria zaintzea, berriro gertatu ez dadin. Asko dira ordutik herri ekimen honek jaso dituen atxikimenduak, pertsonalak zein kolektiboak. Babes hori, momentu oro Inigoren zenide eta lagunei helarazi diegularik. Inigoren erailketa gertatu zenetik jada 3 urte pasa dira. Lotsagarria eta mingarria iruditzen zaigu. Gertatzen ari dana. Heriotza honen argipenerako ematen ari diren urratsak eskasak baino gai argitzerik urrun kokatzen ari direlako. Gizarteak ez du ulertzen zelan eman alden egoera hau, eta penagarri bada salatzea baino ez zaigu gelditzen. Urte hauetan gure esku zeuden bide guztiak erabili ditugu. Instituzio ezberdinegaz egon gara. Arduradun politiko ezberdinekin izan gara. Publiko zein pribatuan eremu ezberdinetan ahal izan ditugu salaketa guztiak. Bilbon bortizkeria poliziala lantzeko jardunaldiak antolatu ditugu. Sinaduren bilketa burutu genituen. Prentzarekin lanketa berezitua egin izan dugu. Hau honela izan da eta aipatutako instituzio zein eremu ezberdinetatik egiten ari diren aurpegi garbiketa gainetik, esaten dugu azkenengo hilabetetan egindako deklarazio buruz, Inigorekin gertatutakoa. Argitzea eta berriro gertatuko ez dela bermatzea exigitzen jarraituko dugu. Honek ezinbeste ekarri beharko luke gomazko piloten erabilera bertan bera ustea. Gomazko pilotak desagertu behar dira polizia ezberdinen eskuetatik eta hau egia bihurtzeko konpromiso politiko bat behar da. Apirilak 11, Arrastiko 6etan, Maria Diaz de Aroko Kallejoian, deialdia egiten diogu Bilboko gizarteari, Bizkaia gizarteari, Euskal Herriko gizarteari bertara juteko konpromesua azaltzeko eta gurekin batera stop bat nahi dugula eredu politikontan. Inigori eske justizia jada aldarrikatu behar dugula eta era berean 3 urte, 1085 egun, 1085 pusika, Bilboko zeruetan oio egin dezaten justiziazke. Era berean baita ere, Athletic Cluben ganai junein gara, eta atorren derbian jokatuko dela Samamesen, Athletic Club eta Real Sociedaden artean, apirilak 29 aldera, Samames bertan, Kabakaz eta Zabaletari Samames barrun, omenaldi bat egiteko, eta, bueno, Athletic Club eske gauz, beraien baimena jasen dezagun. Bueno, biharkoari buruz ongi etorria da, baina berandu etorria da baitare. Azkenean Inigo hil zen momentuan geneukan alkateak guri iritsi zezunai egin beharrekoak egin, da orain nazten da denbora pasa, dirudienez, oraingo alkatetxa ongi iruditzen zaiola omenaldia egiteko udaletxean, da bian bertan nahi, bertan egongo gara, esan dudanez berandu etorria da, baina ongi etorria baita ere. Nik uste dut azkeneko deklarazioak eta azkeneko proba perizialaren emaitzak ikusita, egia da aurrera pausu oso importantea emondala, ez bakarrik importantea, oso garrantzitsua, ze horren ondorioz aukera izan dugu jakiteko, identifikatu, hobeto esan da, pertsona bat tiro botatu zuela. Pertsona hori dago leku konkretu batean, berak gainera onartu zuen tirokatu zuela, orduan gauza guztiak lotuta, badaukagu ja gutxienez pertsona bat hor zegoena
konkretuki onartu duela, hori egin duela, eta proba perizialaren arabera zegoela, egon behar zantokian hori egiteko. Orduan guretzako aurrera pausu oso importantea da, ikuspuntu horietatik, hau da, jakiteko zehazki hori bide horretan nortzuk izan zira arduradunak, baina horrekin batera nik uste daudela ere beste gauza batzuk oraindik ikertu gabe daudenak, eta da jakitea gauzak nola izan ziran. Guk argi daukagu alde batetik norri izan zen materialki hori egin duena jakin behar dela, baina horrekin batera badaudela beste ardura batzuk aztertuak izan behar direna, ze horiek ere responsabilidadea dekiela. Eta orduan hor daude aginduak emon zituztenak, baita ere operatibo antolatu zituztenek, gero agindu konkretu batzuk emon zituztenek, orduan horien inguruan probak eskatuta daude eta itxaroten gauz. Ez dakiguna da, noiz ailegatuko diren. Hemen Euskal Herrian aldarrikatzen dena da, kasu honetarako justizia, egia da justizia nolabait esateko tribunaletan lortu behar dela, baina justizia oso zabala da. Justizia da tribunaletan egiten dena eta emoten dena, baita ere zure responsabilidadean baitan dagoen gauza batzuk emotea, egitea, aurreratzea eta egitea alik eta lasterren. Eta hori da momentu honetan faltan dagoena, eskatuta daude gauzak, itxaroten ari gara, eta espero dugu laster gauza guztia jasotza 3 urte asko dira, eta gure ez duguna da hor geratzea gauza bat, erdia eginda, beste zati bat bukatu gabe, eta nik uste dut denbora nahiko dela zerbait konkretuki izateko, eta familiari erantzun bat emoteko.